Da amak zer gehiago kontagutzu. Olan gerri hasi zen. Olan, orduko historizia. Ze amagan erabiltzan bat. Nahi du gaur Barcelona dizi, gozi. Bueno, gozi, kendu gari, da zorja baino da, eskoletan da. Orduan bai, bueno. Dauden Barcelonara joan zinien Miren eta zeu, eta gotzon, amagaz. Dozuen eta inundi ibilizan. Miren amaz beti, da Xabi, Iñaki Jeni, Barcelona dizi. Da gero zarien Perpignanen egin dira pentseto kolonia baten, han eraguzu eskun eskoli eta mutiko mordoa bai, gerrepura dian akundiku danak. Da ama eta hemen endaian eta inu non zien, ama eta miren. Bakoitza alde batetik? Da, nazien. Txiki-txikizie eta bakarri? Bakarri. Da, akorduren badadeko zu zozeran eskola edo zozer ikustozu? Bai, eskolan doktrina egiten etorskune aguzten guri, zeta egipez. Frantzian ez. Eskoli ondo, Bai, Gogundeko lanik urte bit erdire ero amazkuntote. Ziakun euskira gore da, eskuetan aztu denik. Dana erderaz. Da amaziakun aitean semiaen dako utze zante, asan kalbari joa. Terriblia, zaten da, biko nepo gerbetzetan. Da nun alkartu zinien amagaz, hemen endaian? Bai. Da zu hona zen nokekak zintun ba? Gero hiru etorri ginen, Sabin, Iñaki Jeni, Bai. da ama eta miren. Dano, etorri zinien dano.